Zabila, guontza. Enzea guontza, bakikuko txabolontan, eta ari, guontza, tropon bendito. Menantxumia, emie, eta, bueno, denoi familia eskerrak eman, gaur egoteagatik hemen, bideo honetan grabatu diauna, ontzangatik, eta mila esker, afeion bat ingo deu, familia. Eskerrik asko denoi, hemen joteagatik gaur ikusten YouTubeen, eta hemen ikusten duzuen bezalontzak. Lana ematen du bien, lana! Eta, bueno, goi kupela bete eta usko duzu bien, hola jane ontza, ontza! Torri, ara! Ogilla, nola jaten diken. Ontza! Ogilla, nola jaten diken. Ontza, bueno, hola da bizia, honen nola jaten diken ontza, eta gusko duzu bieba, eskerra denoi eman, eta bueno, como habéis visto, estas cabras son azpigorri y aquí están durante todo el año. Eskerrik asko denoi eta beste arte. Agur!